Bueno, egunon guztioi, Gordion, eskerrik asko etortzeagatik. Hemen gaude Lapeko Basque Latin Jazz taldekide batzuk, eta gaurkoan etorri geana da, gure azkeneko diska bikoitza aurkeztea, eta pixkat bertatik diskaren informazio pixkat ematea, nola sortu dan, eta taldeari buruz ere berri batzuk aipatzekotan, eta hori. Beraz, hemen aldamenean dazkat Naia Baie, Peio Irigoyen, Arkaitz Bastarrika eta ni Manol Iribarren. Diskaren izena Irigoyenetik plazara. Irigoyenetik plazara bi diska direlako, diska bikoitza da, ikusi dezakezute gero bi diska daudela Digipack formatu honen barruan, eta diska bakoitzak bere izena du. Bat da Irigoyenetik eta bestea plazara. Duela 3 urte grabatu genuen ja gure lehenengo diska, eta haren izena Iribarrenetik zan, ni Manol Iribarren naizenetik, nire barnetik ateratzen zan musika bat zan, eta nola Holandan, Rotterdam hirian nengoen ere hau landu nuenean, hau erditu nuenean, ez? Iritik antzetorren musika bat zelako, herritik ateratako musika bat hirian moldatuta, ez? Eta, gure ezaugarrietako bat, karakteristikoetako bat, zan, euskal musika tradizionala egiten genula, eta egiten jarraitzen dugu, eta bertan, musika honetan, gaur egungo instrumentuak erabiltzen ditugu, musika latinoko instrumentua, bateria, kongak, haizezko instrumentuak, baina baita ere, euskal musikan ikur bat den instrumentua, txistua, eta diska hortan, ja txistua antzematen zen, eta gero kontzertuetan pixkanaka txistuak importantzia gehiago hartu zuen, eta horren errua Peio Irigoyenek du izan ere, Euskal Herriko erreferente bat delako txistuan, ez? Eta orduan esan nion, Peio, urrengo diska, lehenengo Iribarrenetik izan den bezala, urrengo diska Irigoyenetik izango da. Eta horrexegatik diska honi Irigoyenetik deitu diogu, eta ere, gure betiko hildoan jarraitu dugu euskal musikarekin, latin jazzeran, baina txistuari protagonismo gehiago eman diogu eta solista moduan ere aritu da. Eta horregatik, diska honi buruz hitz egiteko, Peiori hitza eman nahi diot. Egunon guztioi, Imanolek aipatu bezala, Irigoyenetik izeneko diska honetan, txistuaren berezko jatorrizko errepertorioa eta txistua bera hartzen da abia puntutzat, eta bertako doinuak gaur egunen arte bere ez ziren erritmoetara eta harmonietara egokitzen saiatu gera. Emaitza benetan kuriosoa, guretzako ere erronka bat izan du da, bai txistua eta bai silbotea, antzeman daiteke bi instrumentuak erabili ditugula. Esan genezake tutitik at, hau da txistuak bere garrantzia hartuta, soleatzen, jazz harmonian barruan, eta gauza benetan berritzailea izan dena. Eta abia puntutzat hori hartu ditugu jatorrizko doinu eta dantzak, izan banakoa, izan soka dantza, hainbat lekuetan egiten diren dantza jarraioiek, gure kasuan gure terrenora eraman da, beti ere erritmo latino eta jazz harmonia horietan pixkat jorratuta. Arrepaso txiki bat egitearren, banakoarekin hasten da, bertan silboteak du, silbotearen doinu gozoarekin hasten da, eta jarraian dugu sokadantza. Sokadantza hainbat atalez osaturiko suite da, eta bertan txistuak hartzen du ardatz doinu guztia, eta dantza batetik bestera, doinu batetik bestera loturak egiten joaten da. Jarraian, badugu eperrak, denok ezagutzen dugun doinutik abiatuta, baina berriro ere, txistuari dakan
dakan timbrea atera eta melodia horiek jorratzen dituena, eta excepzio bezala, Malko Beltzak, Lagrimas Negras delako doinua, gure ganatu dugu, kasu honetan ez da doinuaren jatorria bertakoa eta erritmoak beste aldekoak, baizik eta kontrakoan. Hartu duguna da, oinarri latinoa duen doinu hori eta gure erritmoetara. Izan zortzikoa, fandango harina eta kalejira, uztartzen dituen doinu polito batean. Eta bukatzeko, azkenekoa, ze politak dira, bertsio pare egin ditugu abesti honena, eta bata ahotsarekin, gero Imanolek esplikatuko duena, hau ahotsik gabekoa, antzekotik doazenak, baina oinarrian ere diferentzia batzuk dituena, eta honetan ere, aukera dukagu txistua, aurreko diskan ez bezala, luze eta potente soleatzen entzuteko. Hori da, eskerrik asko. Hori da, Irigoienetik diska ez, instrumentala esan duen bezala, orain arteko gure ibilbidean hasieratik musika instrumentala egin dugu, euskal musika, baina instrumentalki dena moldatuta. Baina, beti eduki dugu gogoa ahotsa sartzeko edo, korotxo batzuk kantatzen eta hasi ginean ala pixkat animatuz eta ala, esan genuen, ahotsa sartu behar zitzaiola modun batean o bestean, eta, azkenean denak ibili geha, denek musikariak geha ez, eta ibilbide luzea izan dugu, batzuk gehiago beste batzuk gutxiago, baina denek kolaboratu dugu artista desberdinekin, nire kasuan bai ibili naizela diska hontan kolaboratzen duten artista batzuekin lanean ez, eta behaiekin ibili naizela ere, oraingoan nik eskatu nien laguntza, esan ez, abestiren bat kantatuko zenukete, o zenuke nire diskoan, eta aldapekorekin lanean gabiltzen diskoan, eta horretik, sortu nun, bigarren diska hau, lan berdinean datoz denak, baina bigarren diska ahotsekin dator, ez? Orduan, pixkat, gure identitatetik pixkat atera baino evoluzionatu indegola esango nuke, eta horregatik plazara diska hontan daude 7 kolaboratzaile, 7 abeslari. Guk abeslaririk ez genuen, orduan, pixkat esplikatuko dut, abestiak iten joan nintzen enean, abeslarieri komentatzen joan, eta Izarren hautsaren bertsio bat egin dugu, hori Thierry Bizkarik kantatu du, bertsio oso salseroa, guk salsa pixkat egiten genuen, baina hau ja pixkat atera eta gure betiko soinutik antzematen da pixkat desberdina dela, Thierry kantatuta eta koro batzuekin. Hurrengo kantua ez da ez, Ines Osinaga kantatua da, hau da Peiok aipatu den ze politak diran abestiaren beste bertsio bat, guztiz desberdina, melodia bai antzematen dela, baina hau abestua da, eta ez da ez, errebindikatzeko behin gehiago, azkenen festetan jasaten diren erasoak eta pixkat hoiei buruz ere jarduteko, ez? Izan ere, ez da ez askotan esaten dugu, eta guk egin dugu abesti dantzagarri bat, ez da ez esaten duna, baina letran bertan ere esaten duna elkarrekin, errespetuz eta baimenarekin. Orduan, hortaz doa abestia. Hurrengo abestia, La Estaka abesti herrikoia katalana, hemen ere oso ezaguna betidanik kantatu dena, hori Xabi Solanok kantatu du. Kriston indarrez bersio oso berria, kumbia estiloan, baina bai oso indarrez kantatzen duna, Xabik bere estiloan kantatzen duna, agian abesti hau beste modu batuzan kantatzen zen, ez? Baina tira, Xabik indun bertsio indartsu bat, gero Lili Eder bat, hau da abesti lasaia, bolero bat, Isiar Jauregi Hernaniarra kantatzen du, bitartean taldeko abeslaria da bera, eta perkusionista ere, eta goxo kantatzen du Lili Eder bat abesti herrikoia ere. Hurrengo abestia Nere etxea eta Mi hogar dago jarrita erderaz ere, izan ere Frank Delgado, kubatar trobadoreak, hau da, ja baditu bere urteak ibilbide oso luzea izan du, eta Frankek
Frankekin egon ginen kolaboratzen, urrian ona etorri zen, kontzertu batzuk ematea, eskaintzea beha, jiratxo bat egin zuen Euskal Herritik, gero bai Espainiatik kontzertutxo batzuk egin zituen eta Europatik beste batzuk. Eta Euskal Herrian egon zen bitartean, berarekin jotzeko aukera izan genuen, eta orduan, berari hori, esku hori eman da, gero beak ere favorea bueltatu zigun, ez? Eta grabatu zuen nire etxea, baina erderaz, letra erderatu dugu, eta entzun da, son kubatar bat dirudi, baina antzematen da abesti euskalduna dela. Gero, horrengo abestia Triste bizi naiz eta, horren abeslaria hemen dakagu, Arkaitz Bastarrika da, bera Tiktara taldeko abeslaria da, eta sortzailea, baina gurekin, hasi zen ja duela 2 urte kolaboratzen eta basua jotzen, eta gure basu jolea da, baita beste basu jole bat ere dugu, baina Arkaitz askotan ibiltzen da gurekin, eta nola ez bere ahots politori ere sartzen dio Triste bizi naiz eta alaiki kantatzen. Eta gero bukatzeko, ja abenduan plazaratu genuen abestia, merenge bat, Baratzeko pikuak, hori Asier Gozategik kantatu zuena, eta dagoeneko entzungo zenutena. Eta hori da diska. Esan nahi nuke, diska honek baduela influentzia Kubatik zuzenean. Lehengo urtean nik Kuban izan nintzen, hilabete luze. Eta, bertan musika ikasten egon nintzen, ez? Eta han ikusitakoa, gero honea etorri eta segituan taldekidek esan ziaten, jotzeko modu aldatu duzu, eta hoi bizita modu hori musikan transmititzen hasi nintzen, eta orduan ere diskari buelta ematen ahotseko diska honi, ez? Kubako estiloan bertan erabiltzen duten salsa, timba, hori dena ere isladatu nahi nuen, eta pixkanaka hori ikasi. Eta plazara izena du diskak. Gure musika nahi nuelako antzokitan jodegu asko, eta plazara atera ere dantzatzeko, ze bigarren diska hau oso dantzagarria da. Eta horri lotuta, esan nuke aurten, oain duela 2 aste, 3 aste itzuli gera Kubatik, Jungealako Aldapeko Baslatin Jazz taldea, Kubara jotzea bertako Jazz Plaza festivalean. Mundu mailako jazz festivala da eta Jazz Plaza izena du. Eta horregatik ere diskaren izena, bigarren diska honen izena, plazara da. Bertan plazan aurkeztu genuelako diska honetako abesti batzuk ere bertan jo genituelako. Eta besteik gabe, hoxe izan. Bukatu aurretik esango zuek, gu instrumentalak izanik ez dugu abeslaria. Eta atera dugu disko bat 7 abesti, 7 abeslari desberdinekin. Eta horretarako aurkeztu nahi dugu ere taldean abeslari berria, izango dela Naia Baie, Hernanitik dator, eta ere todoterreno bat behar genuen abesti guzti hauek ikusiko dituzue modu oso desberdina diala denak, baina denek ere lotura hori dute, eta holako abeslari bat behar genuen, eta gaurkoan ere beha aurkeztu nahi dugu, eta jarraian ere pare bat abesti hola zatitxo jodiko ditugu ere zuentzako. Ongietorri, Naia. Jo aurretik ere, nahi baldin bazute galderaren bat egin, egongo edo zer esplikatzeko, edo... Ez zerrez. Orduan jarrituko dugu, eta hori, diskan dauden 2 abestitxo joko ditugu, formatu gola akustikoan, oso desberdin, baina, izango diala izarren hautsa eta ez da ez.
Hautsa egun batean bilakatu zen bizigai, hautsartatikan ustekabean noiz egina den gubernai. Eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera, atsedenik hartu gabe, atsedenik hartu gabe. Lana eginaz duaz aurrera, kate horretan denok batera, gogorki loturik gabe, gogorki loturik gabe. Sortu ginen enborberetik sortuko dira besteak, burruka hortan zida eta hori du berria. Ekin ta ekin bilatzen ditu, banatze hortan ezin gelditu, jakintza eta argia, jakintza eta argia. Gertakiztunen eta argiz, gure ametsak arrazoi garbiz, egiztatuko dutenak, egiztatuko dutenak. Gertakiztunen eta argiz, gure ametsak arrazoi garbiz, egiztatuko dutenak, egiztatuko dutenak. Enborberetik sortuko dira besteak, borroka hortan irango duten zuhaitz ardazka gazteak. Sortu ginen enborberetik sortuko dira besteak, borroka hortan irango duten zuhaitz ardazka gazteak. Eta, bueno, amaitzeko ez da ez? Homofobikorik etzaio faltako horri erantzunik, nahikoa da amaitu da denon ardura. Ez da ez, ez da ez, Errespetuz elkarrekin da baimenarekin, ez da ez, ez da ez, baietez bada da dela ez da ez, ez da ez, nahikoa da amaitu da denon ardura. ez da ez, ez da ez, Baietez bada da dela Mi esker. Mi esker. Hori izan dena. Oain bai, kaldera ibale makazute, bestela, hoxe, nebezo argazkiren bat, o, bueno, oain... Kontzertuak baketzak aurki izango. edozer gauza. Bai. Ba, egia esan, guretzako oso polita, ze
bueno, gure musika jotzea ez, oso polita izan da euskal musika area eramatea eta jendeak, behaien musika, behaientzat ezaguna diren erritmoak ez, da, beldurra genekan pixkat, joe, hauek datoz gurea egitera, baina egian ez gu bezala, ez? Behaiek iten duten bezala, behaiek oso musikari hona dira eta musikako batarrak guk ez dugu behaiek baino beto joko. Baina bai genuen gure komponente importante bat, ez? Euskal musika, txistua, euskal instrumentu tradizionalak, txistua dultzaina, eta horrekin jungea, eta egia esan... Haiek izugarri eskertu dute, lankidetza hori. Ez gu ez gara inolaz ere bertara joan erakustea nola imar duten beraiena, baina harrituta gelditu dira hemengo instrumentuak eta hemengo doinuak nola txertatu ditugun, da nola beraientzako gauza berria zian, baina ez arrotza. Oida, bai. Bai, bertan 3 kontzertu eman ditugu. 2 festivalean eta beste bat euskaldun batek eramaten duen La Bombilla Verde tabernan egin genuen lehenengo kontzertua eta gero ja 2 kontzertuak bertan Jazz Plaza Festivalean bat Teatro Meian eta bestea Casa de Cultura de Plaza. Biak Habanan bertan. Bai, kriston. Gaina, kontzertuak, bertako taldeekin ere kombinatuz, ez, guta gero, Alain Pérez, ibilizan, Bamboleo, bertako talde oso potenteak da gutzako responsalibidea handiz jotzen ibiliginean, eta hori, azkenen gozatu genuen. Hoxe da helburua. Asmoa eta gure ideia nagusia hori da, bai. Oain arte, ez genuen hain disko dantzagarria, naiz eta doinua guretzako ostras bazen, eta ikusten zan, jendearen artean jendia ezin lekuari eutxi hor pixka dantzateko, hemendik aurrera, eta nahiaren laguntzaz, seguro, mundu guztia altxatuko deula. Mikrofona, bai. Imanol duela 5 urte ezagutu nuen eta ederki ibili ginen Hernaniko jazaldian jotzen, eta duela hilabete batzuk proposatu zianean proiektu honen parte izateko ilusio handiz jaso nun, ze behaien lana irutzez zait oso importantea ez, gure euskal kanta tradizionalak plazaratzeko lanketa hori, eta baina gure garaiera eta baita beste kulturetatik jasotako soinuak transformatuz eta evoluzionatuz esan duen bezala. Eta ez dakit ilusio handia egiten dit, asko gustatzen zitzaidan ere lehen dagotik zuen proiektua, eta hori. Hain esan dezunekin ere pixkat evoluzioaz eta hitz eginez, diska aztu intzat komentatzea Irigoienetik eta plazara degula ez. Alde batetik ikusita, Irigoienetik da, beste aldetik buelta ematen baldin badugu plazara ikusten dugu diskan. Eta honek buelta ematen du diseinua tintakorak egin du, dala Zarauzko diseinu enpresa bat, eta oso pozik gaude diseinuarekin izan ere Irigoienetiken azaltzen den marrazkia Aiako harriak direlako, Peiorentzat hain importanteak eta diren Aiako harriak, horregatik ere Irigoienetik hori plasmatu nahi genuen. Eta bestalde ere, buelta ematea honi, ere da guk euskal musika hartzen dugulako eta buelta ematen diogu. Eta hori ere da gakoetako bat, musikari buelta ematen diogu, eta diskari ere. Bala, Xen, eskerrik asko. Prentsan artean ere